urte hasteko espero genuen CES 2021 berri batzuk ekartzea, pasaden programan ez genuen aukerarik izan gehiegi komentatzeko aurkezpenak ez zirelako gertatu momentu horretarako, eta gaur, bueno, gauza batzuk ditugu egia da, baina ez asko, ez dugu gauza handirik ikusi CESan. Beste alde batean, bueno, sorte ona izan dugu oker ginerako, pasaden programan komentatu genuen WhatsAppeko aldaketak zirela handiak, eta bueno, zirela ez zela ezer gertatuko gai horren gainean, baina konfunditu ginen eta gertatu da. Orduan alde horretatik berriak izango ditugu komentatzeko. Dena den badakizue, beti bezala, sarean teknologiari buruz hitz egiten dugula, beste gauzatxo batzuk komentatuko ditugu, baita bertokoak ere, azken egunetan presentzia izan dutenak komunikabideetan, eta urrengo orduan saiatuko gara pizka entretenitzen, informazio pizka bat ematen, ez itxaron justu hori zehatzak eta izango garenik ez garelako inoiz izan, baina tarte hona pasako dugu. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkin du? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00-bederatzi da. Telegram ere daukagu, 688-688-00-bederatzi. Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Sarean zairi irurunta bederatzi honetan berrien atala heldu zaigu, beraz berrien momentua izango da, betiko partaideekin, hau da, ni neuk, el burro por delante, eta Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Zer moduz aste honetan, zer izan dugu horrela mamitsua teknologian, edo zure bizitzan, konta edo zure bizitzan baita ere baduzu. Bueno, nire bizitzan nahiko espero nuen CES 2021 edizioan. Hori ez da zure bizitza. Bueno, nire bizitza batzutan teknologiako albisteak irakurtzea da, batez ere ni badakizu edukien zuzendaria naizela eta gidoia egin behar dudala programazio baino lehen. Norbait jarri zizun titulo hori, ez dakit nor konkretuki, eta bueno, horretan zaude. Zure bizitzan nik kontatuko dut, begira, zure bizitzan zure enpresaren telefonia teknologia aldatu duzu, eta orain IP teknologia... IP-A-8 sistema erabiltzen duen. IP telefonian zaude? Zer moduz IP telefonia? Bueno, ondo, jende entzuten da, eta hori. Jende entzuten da. Horrela da, kasu askotan gauza, ez? Jendeari importa zaio teknologia funtzionatzea. Eta gauzak aurrera eramatea. Punto, sakabo. Ez dago beste zer. Dena den komentatzen zenuen, ez? CES 2022
2021 barkatu honetan, Oraindik. gauzatxoak egon dira. Niri pertsonalki ezait gauza asko interesatu. Egia esan da, Samsung ikusi dugu hortik zerbait aurkezten, eta bueno, prototipoak batez ere, aurkezpenak egon dira bai telebistetan, mugikorretan 5G presentzia izan du, baina ez dakit ze gehiago egon den mamitxoa izan dena. Bueno, oraindik ez duguna kontatu, zeren goratzen duzu pasaden programan kontatu genuen, pizkatxo bat espero genuen, baina egia esan da ez genuen gauza askorik kontatu. Orokorrean, CES 2021 niretzat eta gehienentzat pizka bat porrota izan da. Hau da, ez diote kasu handirik egin barkatu, ez jendea ez da ere fabrikantzaileak eta enpresa handiek ere. Hau da, hainbat aurkezpen izan ditugu eta proiektu batzu futuristak ikusi ahal izan ditugu. Adibidez, maskarilla bat non RGB argiekin eta mikrofono eta bosgoragailu batekin eta gainera transparentea dena, baina transparentea ondo eginda. Hau da, rigidoa da. Ez da horrelako maila bat, baizik eta plastiko gogorra da. Razer enpresak aurkeztu zuen, Razer gaming produktuak eta teklatuak eta xaguak eta horrelako gauzak egiten dituena. Eta, bueno, agian pizka bat deia mantentzeko edo gehiago egin zuten, noski ez delako, agian bai, ez dakigu, espero dugu ez, baina etorkizunerako produktu nagusia ez da izango. Ezinbesteko osagarria da zure gaming potentzia guztia ateratzeko. Bueno, eta bitartean, baita ere, aprobetxatu zuten aurkezteko Project Brooklyn, non basikoki aurki bat gaming baita ere jokatzeko, non pantalla 180 graduko pantalla transparente bat esango dugu ze pelikula zen, Minority Report agertzen zen horrelako pantalla transparente non gauza guztiak gertatzen dira zure burutik 20 zentimetrotara. Oso, bueno, zuk ikusten duzu eta esaten duzu, hau nire etxean egon behar da. Baina gero, bueno, dakizu prototipo bat baino, kontzepto bat baino gehiago ez dela bideojokoa jolasteko eta ja, esango dugu. Orduan, hori, bueno, irudiak geratzen dira, baita ere Cadillac adibidez, aurkeztu zuen kotxe bat egan egin alzuena, lujuzko kotxea noski, elektrikoak, begira, kotxe elektrikoak ez ziren hemen aurkeztu, ziren bere feria propiak dauzkate, eta badakizu Gineberako azoka eta horrelakoak. Eta hemen bakarrik ikusi dugu hori, General Motors eta Cadillac aurkeztu zuen horrelako beste prototipo, diseño, kontzeptu bat, baina gur. Eta hortik aurrera baita ere Lenovo aurkeztu zuen realitate virtualeko betaurrekoak zure ofizinan lan egiteko, baina aislamendurik gabe. Hau da, hor lan egiteko erabili dezakezu, baina ez zara zure munduan sartzen, baizik eta zure alboan dauden gauzak ikusi ahal dituzuna. Orduan, bueno, kontzeptu interesgarriak, nire ustez ez daukatela gehiengoko publikoa ikusiko, hau da, 3, 4, 5 pertsona enpresa erabiliko dituzte eta ja. Gehiengoko pertsonak ikusiko dutenak, adibidez, telebistako panel berriak, OLED, edo micro LED, edo mini OLED, edo nahi duzun kristal LED, horrelako gauzak. Noski mugikor berriak Samsung aurkeztu dituenak, S21, S21 Plus, S21 Ultra, ordenagailu portatilak, adibidez Dell aurkeztu zituenak, edo Asus aurkeztu zituenak, edo Acer aurkeztu zituenak, bueno, bestelako produktuak ikusita, eta zer gehiago, ni gutxienez, txipak, Intel adibidez, aprobetxatu du urrengoko Appleko belaunaldian ja ez direla egongo
ja kontatu genuen Appleko produktuak aurkeztu zirenean, azkenengo ordenagailuak adibidez bere chip propioa Apple M1 garatu zutela, eta ja Inteleko txipei agur esango dietela, atera da Intel esanez, bueno, baina oraindik bizirik gaude, gauzak egiten ari gara. Eta baita ere Nvidia eta AMD aurkeztu zituzten bere produktu berriak. Nvidia uste dut, ez naiz oso espezialista, baina bere tendentzia da 3 edo 4 hilabete bete dituen produktua ja obsoletoa geratzen dela, beste gauza bat aurkizten dituztela eta ja agur. Eta AMD baita ere txipak Ryzen 5000 uste dut aurkeztu dituztela, baina ez dira gaztela esaten den bezala rompedor, ez dute ezer apurtzen. Egia esan da gainera prozesagailuan munduan beste denbora ezberdinak eramaten dituzte normalean konpainiak, beraz, benetazkoa edo nagusiena prozesagailuetan beste momentuan aurkeztu da. Bai, eta hardwareen arloan, agian gauza bat jendea espero aldezakena bideokonferentziak egiteko sistemak hobetzea, adibidez webcam hobeagoak ateratzea, baina ez dute horrelakorik esera aurkeztu, jendea agian espero zuen, badakigu urte honetan edo horren urteetan jendea ja komunikazioa gehiago garatuko dela, eta zure telebistetan jarri kamera bat egiteko bideo deiak zure etxean, eta zure ordenagailuak ja kamera potente bat izan, eta gu bitartean, zuk esan duzun bezala daukagu hemen nola deitu duzu hau? Abeto? Bai, abenduko zuaitza. Abenduko zuaitza, bai. Bai, azkenean, bideoa grabatzeko, beste planoa jarriko dut. Hemen erdian bideoa grabatzeko beltzez pintatu genuen, baina daude 3 kamera, bata horra begira, hau da, Borjara begira, bestea 3. Gonbidatuari begira, eta bestea niri begira, eta azkenean kableekin eta geratu da pizkat, desmadrosoa. Egia da, beltza izan da, normalean jendea ez dela fijatzen honetan. Baina, bideo deiak egitea telebistarekin, adibidez, azkenengo, uste du komentatu genuela, azkenengo Chromecastarekin Google TV eramaten duena, posible da. Egin daitezke bideo deiak USB-C bitartez, bideokamera bat atxikitzen badiozu. Bai, baina esan duzun bezala ja dirua aparte ordaindu beharko duzu horrelako kamera bat jartzeko, hau da, ez dago telebistarik bideokamera batekin. Eta egia esan da, egon dira, prototipo batzuk egon dira, eta modelo konkretu batzutan jarri dituzte, baina ez dute arrakastarik izan. Esfortzu handiak egiten diote zure aurreko kamera, mugikorraren aurreko kamera hobetzeko selfieak egiteko, baina ez dago inungo inbertsiorik jartzeko kamera bat zure telebistaren aurrean. Ai, laguna, horrela da, merkatua. Eta honaino zez, ez da? Bai, ez dakit zer gehiago izan. Nahiko. Galdera bat daukat, ez daukat zer ikusik Cesarekin, baina pasaden programan izan genuen oso mini eztabaida batzuk Twitterrera eraman zenuena. Bai, eta zeintzuk izan dira emaitzak, nola deitzen dio jendea Disneyren streaming sistemari? Claro, esan genuen Disney Plus, Disney Plus, Borja esan zuen Disney Gay, eta gero beste bat jarri nuen horrela aukera bezera iruzkinetan jartzeko, beste aukeraren bat badagoen, uste dut ez dagoela beste aukeraren bat. Eta momentuz, emaitzak dira, esango ditugu finalak, portzentaiak, bukatu delako inkesta. Zein irabazi du? Irabazlea izan da 142arekin Disney Plus. Vale. Eta beste biak batera geratu dira beste bat. Inork ez du esan zein izan den beste bat hori. Nik esango dizu, nik esan nuen beste bat. Zein? Amazon Prime. Zeren nik ez daukat Disney Plus. Baina Disney Plus izan nahi baduzu, esaidazu pasaitza pasatzen dizu dela.
Bai, ja sauzen nuen, baina... Ez du interesik. Bai, ez da. Nola ikusi duzu Mandalorian, orduan? Beste Disney Plus batekin. Es peer-to-peer. Ah, vale. Osea, pirata izan zara. Bueno, piratilla. Piratilla. Vale. Eta bestea, 128arekin baita Disney Plus. Aha. Ni nago Disney Plus... Orduan, Disney gehi ez du inor nahi. Badirudi ezetz. 0 eraman du. Oh. Egia, nik uste dut euskeraz benetan zuzenena izan daitekela Disney gehi. Simbolo hori gehi esaten. Bueno, egia da gazteleraz ez diote esaten Disney más. Claro. Orduan ja, anglizismoa egiten badugu, claro, egingo dugu guztira. Eta beste produktuetan, adibidez, Mediaset bere produktuan jarri dio Mitele Plus. Bai. Ez Plus. Aha. Eta Mitele Plus. Gaztelaniaz dago. Claro, orduan, Disney... Baina anglizismoan nola esango zenuke? Plus edo plus? Ni Hori da gauza. Ni esango nuke Disney Plus. Azkenean, Plus hitza hartzen duzu, berez, baina... latinetik hartu dezakezu eta bueno, Baina gaztelaniazko pronunziazioa ja hitza da. literalki... Eta Disney, Disney gu esaten dugu Disney, ez Disney. Bai. Amerikarrek esaten duten bezala, orduan, Eta esaten estatu duzu batuarrek. Amazon eta ez Amazon, eta Claro, esaten duzu orduan- HBO eta ez HBO. Gaztelaniazko modu hartzen badugu Disney Plus. Pizkat Amerikarragoa edo estatu batuarragoa izan nahi baduzu, Disney Plus. Baina niretzat Disney Plus. Eta uste dut iragarkietan ere Disney Plus esaten dutela edo Disney Plus. Ez dugu gogoratzen. Iragarkiak egon dira. Bai, Fox katean adibidez, azkenean Disneykoa dela gaur egun ere edo influentza asko daukate haien ekoizpenekin, iragarkiak daude eta ez du gogoratzen esaten baduten Disney Plus edo Disney Plus. Bai, baina Disney gehi ez du inor nahi. Diskriminazioa da, argi eta garbi. Eta latinajo batetik Borja beste latinajo batera. Izan garelako azken programan Nostradamus, baino, Nostradamus baino... Hori ez da latina, hori da pertsonai bat, ez da... Ez dakit, niri latinezkoa dela iruditzen zait. Dena den. Futboleko erratiko erreferentzia Nostradamus baino Nostrapacus izan gara. Zelako kolpea hartu dugun, baina kristongoa WhatsAppeko mobidarekin. Hemen programa honetan, mahai honetan, Twitch honetan ere, bideo honetan, esan genuen, bideokate honetan, barkatu, esan genuen, WhatsAppeko baldintza barkatu aldaketa ez du influentzarik izango eta jendea jarraituko du zerbitzua erabiltzen. Egia da. Fact check, lehenik eta behin. Paktometro fact check eta Ferreras daukan gauza guztiak esango dugu. Telegram eta Signal eta beste aplikazio batzuen igoera influentzia asko jaso duela estatu batuetan gertatu zenarekin eta estatu batueko eskuina eta, bueno, eskuina esango dugu, eta Espainiako eskuina ere jarraitzen ari duen estrategia mediatikoarekin. Hau da, parte bat izan da horretatik. Eta sektore hortik deitu dute jendea, azkenean Facebook alde batera utzi dietelako eta hori da haien hitzak alde batera utzi dietelako eta zentsura aplikatzen nahi duelako, jende asko alde horretatik joan da Telegram, Signal, Parler edo ez dakit nola deitzen den sare sozial hori, eta beste sareetara. Hori egia da. Baina, ezin dugu esan, ez dagoela influentza ere komentatu genuen kasuan. Hau da, Telegram
azken egunetan 500 milioi erabiltzaile aktiboetara heldu da, batetik eta bestetik. Gauza batera eta bestea ere. Vale? Eta hau esan da, ez dakit berri gehiagorik dagoen edo ez? Bueno, esan behar dugu azken 2 hilabetetan, bai, eztabaida leku aldatu edo tokiz aldatu dela, eta hasieran jendea hasi zen elkarrizketak eta egiten nola egin aldugu, ja, kasu honetan ja WhatsApp gehiago ez... WhatsAppean gehiago ez erortzeko edo WhatsAppen baldintza honetan gehiago jarraitzen ez egoteko, eta hasi ziren eztabaidak eta elkarrizketak esaten probatu Signal, probatu Telegram, probatu bestelako aplikazioak, eta zuk esan duzun bezala, bi aplikazio horiek, bereziki Signal eta Telegram, jaso zuten porroi bat igoera, 7,5 milioi erabiltzaileek jaitsi dute Signal 4 egunetan, eta 5,6 milioi erabiltzaile deskargatu dute epe berean Telegram. Eta hori eta jakindata gero, WhatsAppek esan du Claro. Tren aparatu, a ver, jendea ez da geratuko. Gainera zenbakiak handiak direlako, hau da, Telegram esan duguna 500 milioi erabiltzaileetara heldu dela, eta Signal uste dut ez nago ziur, baina 25 milioi erabiltzaileetara heldu dela. Ez nago ziur, Signaleko zifrak ez dakit justu non irakurri nituen, baina dena den komentatu zuena. Igoera handia izan da, eta Facebooken erreakzioa izan da, osa gutxi gora bera etetzea. Bai. Eurdun, zer egin du WhatsAppek? Lehenengo gauza, atera eta esan, bueno, ez da izangoen besterako, nire baldintzen aldaketa ez da ezer gertatuko, ez keskatu hainbeste, prentza oso txarra da eta gure kontran jartzen dizue, eta azkenean, bueno, badakizu zer, ez du egingo momentuz. Hau da, konpainiak esan du maiatzera atzeratuko duela bere baldintza eta pribautasun politikan aldaketak, eta jakinarazi du neurriak hartuko dituztela WhatsAppeko segurtasunaren eta pribautasunaren inguruko desinformazioa argitzeko. Zeren desinformazioa asko dago, Inigo. Jendea ez daki nola diren gauzak, nola den egia. Claro, kontua ez da izan Facebook, WhatsAppeko erabiltzaileen datuak bereganatu nahi dituela iragarkiak eta bestelakoak egiteko, baizik eta desinformazioa dagoela eta komunikabideak beti txarto esaten ditugula gauzak eta bar. A ber, egia da kasu batzutan, komunikabide batzutan, gauzak gaizki esaten dira. Bai. Eta kasu batzutan, intentzioa da, hori, informazio txarra ematea. Gure kasuan ez saiatzen gara informazio alik eta honena ematen, baina ez gara kazetariak. Horretaz aparte, en fin, Facebook gauza printzipioz logikoa egin nahi du, hau da, haien erabiltzaileen datu guztiek bateratu eta erabili nahi ditu, bueno, vale, bere enpresaren planteamenduaren barruan logikoa da, baina egia da, hori Europako pribautasun legeen kontra, ez dakit kontra esan, baina, bueno, talke egiten duela, eta hor, polemika bat egon daitekela, eta, bueno, ikusiko dugu baita, Europar Batasunak azkenean zer esaten duen. Ja hasi zirelako bere momentuan esanez, bueno, Facebook, lasai ikusten dugula nondik joango zaren. Badakigu gainera kontsumidoren korrontea batzutan etetzen edo mugitzen dela gauza hain logikoak ez direnak jarraitzen. Hau da, WhatsApp, Facebook erosi zuen lehenengo momentuan, bai uste dut biderkatu zela Telegramen erabiltzaileak ez dakit zenbat, eta gero urrengoko momentuan kontatu genuen bezala, erorketak, bestelako berria, jendea, bueno, ez da mugitu, orain dirudienez mugitu da gehiago, baina, bueno, bueltatu aldira. Esan, frogatu aldute Telegram 2 hilabetetan, WhatsAppek esan ez dute zer egingo, kobratuko zuela esan zuen momentu berean,
kobratu dizut, jungo naiz. Bale, esaiko kobratzen. Bale, geratzen naiz. Claro, eta precisamente horregatik ere hainbeste polemika egon denez azken urteetan eta horregatik esaten genuen pasaden programan, bueno, zela gauza gehiagirik gertatuko oker ginen, está claro, oso oker ginen. Baina, bueno, ikusiko dugu nora Itxoin joan. dugu, momentuz, maiatzaren 15 baino lehen, WhatsAppek esango du ez duela aldaketarik egingo, eta hortik aurrera, agian jendea bueltatzen da, eta ja egiten dute, eta ja, anekdota bat bezala geratzen da gure historioan. Telegrami buruz hitz egiten baita, Telegram momentu es que Telegram oso peculiar. Oso bereak dira, azkenean ez dugulako edo zaila delako pentsatzea edo sinestea Errusiar batek egin nahi duela hitz egiteko aplikazio bat bere dirua jarri nahi duelako proiektu honetan eta ez duela... Gazteleraz esaten ben desala arteari amodioz. Bai, baina es que zaila da, osea, ni ulertzen dut jende askok esatea, bueno, eta errusarra honek zer nahi du konkretuki. Gure datuak badirudi ezetz, baina bueno. Horretaz aparte, Telegramen aktibitatea egon denez, azken hilabetetan, erabakide bat hartu dute eta esan dute indarkeriazko erukiaren gorakadaren aurkako ekintzak aurrera eramango dituztela eta kanalak blokeatuko dituztela eta batzuk ja egin dute. Hori da azaldu duela Remy Baun, Telegrameko bozera mailerak CNN-era. Azken 24 orduotan dozenaka kanal publiko blokeatu ditugu milaka arpidedunentzat indarkeria deiak eginez. Hau da, Telegramek aktibitate handiko uneak bizi ditu egun hauetan, dakigunez, eta 500 milioin erabiltzaile baino gehiago, izateak gain, jende, zuk esan duzun bezala, zenbait partiduko edo politika ideariozko pertsonek hor sartu dute. Konkretuki haiek esaten dute, alde batetik aientasun zuria ikonografia nazia eta estremismo mota batzuk sustatzen zituzten kanalak blokeatu dituztela. En fin, horretan gaude. Galdetu baino lehen, esango dizut, argi eta garbi, Borja, hemen ez dugula Parler sare sozialari buruz hitz egingo. Eta Parlor? Ez, Parler, ez Parlor, ez Parlur. Parlur beste gauza izan daiteke euskaraz, baina ez. Gauza oso erraz bat dela eta ezin dugu publizitate gehiago eman eta horri buruz hitz egiten publizitate gehiago ematen ari diot, baina bueno, hemen eremu honetan suposatzen dut ez duela eragin handirik izango, baina azkenean oinarrizko eskubideak mantendu behar dira edonon eta ezin dugu esan, askatasuna gauza guztien gainean dagoela. Eta Parler sare sozialan, edo Parlor, zer da, Parler o Parlor? Ez dakit. Uste dut dela Parler. Sare sozial horretan, denon eskubideen kontrako mezuak zabaltzen dira. Eta ez dute ezer egin nahi mezu hoiek mosteko. Orduan, ez du merezi, eta beste enpresek adibidez Amazon, Apple, Google, hiru aipatzearren, ikusi dute argi, ezin diotela lekua eman horrelako sare sozial bati. Orduan, hemen ez diogu ere lekurik emango, eta urrengo asteetan ikusten badugu milaka eta milaka erabiltzaile gehiago dituela, guri bostaxola. Eta honek zuzendariak esaten du. Ez joan nire kontra, zentzuratuko dizudalako. Oso ondo, ez dut zer esango. Argi geratu da, ezta? Bueno.
Berri askarretara sartu baino lehen bertoko berri bat komentatu nahi dugu, ez dakit Borja hortik daukasun, ni hemen bai daukada, eta gainera nire Twitterrean agertu da horrela bapatean. Ziurrenik askok gogoratuko zuten bere momentuan eki txampona, eki moneta aurkeztu, bonoak izan zirela bere momentuan, eta agertu zirela 2013an. Orain, iniziatiba horretatik atera da beste aplikazio bat, Ekilur deitzen dena, eta hilabete honetan martxan jarri dutela Euskal Autonomia Erkidegorako eta Nafarroarako, eta batez ere da bertoko dendetarako batez ere ordainketak egin ahal izateko Visa, Bizum edo PayPal bezalako sistemekin. Vale, orduan mugikorra erabiltzen duzu, funtzionatzen du nolabait horrela. Zure mugikorrean erabiltzen duzu zure diru zorro elektronikoa balitz bezala, bertan sartzen duzu dirua, eta diru hori gero Ekilur sarearen parte diren saltokietan gasta dezakezuna. Claro, dirua jartzen diosunez monedero horri, parte batetik ordainketa egin alduzu, eta bestetik eki hoiek ematen dizuenez, fidelizazio sistema bat bezala erabili nahi dute. Puntuak dauzkazu, ez? Mugikorraren bidez egingo den erosketa bakoitzeko, abonu bat jasoko duzu eki puntu moduan, urrengo transakzioetan berrin bertitu al izateko. Orduan, modu honetan, sistema garraio, abono, baten, ezaugarri, kargagarriak ditu eta fidelizazio txartela. Hau da, barik bizka bat alderatuta, non kargatzen duzu, edo prepago moduan egiten duzu dirua, eta gero erabiltzen duzu hor barruan dauden komertzioetan, batez ere, esan dugun bezala, zure tokiko komertzioetan. Bai, esan behar da ere, kooperatibara bazkidetu behar sarera sistema erabiltzeko, Ekilurreko akontu bat sortu, eta aplikazioa deskargatzea. Eta, askotan gertatzen duen bezala, kooperatibara bazkidetzeko 50 euro sartu behar direla. Hori da bertoko ordainketa sistema, eta, oso interesgarria izan daitekena. Informazio gehiago nahi baduzue, webgunea ekilur.eus da, ekilur, hau da, ekhilur.eus. Berri askarrak, sarean zehar. Eta jo zuzenean mugituko gara berri askarretan, eta lehenengo berria, Borja? Lehenengo berria Flash Playerri buruz doa, zeren eta batzuk ja dakigunez Adobe, ja ez da bateragarria izango Flash Playerrekin 2008ko abenduaren 31aren ondoren. Esaldi hori, Windows ordenagailuak azken hilabetetan eraso dituena, iragarritako heriotza luze baten obituario esan da, Adobe Flash Playerrena, azken 25 urteetan, diversio pizka bat eta buruko min asko ekarri dizkigun erakundea. Amaiera hau, iragartzen 3 urte baino gehiago daramatzen arren, mundu guztiaz da horretarako garaiz prestatu. Konkretuki, Valentziako erkidegoko hezkuntza sistema publikoaren kasua da hori, gaur egun Flashen mende jarraitzen baitu itaka erabiltzeko. Hau da, 30.000 irakasle eta 700.000 ikasle Valentzian erabiltzen dituzten ikastetxen kudetarako eta informaziorako plataformaren. Esango dizut, ere beste hainbat eta hainbat sistema ez daudela egokituta, eta Adobe iragarri, aurretik iragarri arren, beti bezala atzean geratu garela. Atzean geratu gara, baino egia da, benetako Flash erabiliko bagenu, atzean, ez, aurrean geratu beharko ginatekela. Musika? Musika?
Ez daukat musika. Bueno, urrengo berria, borja. Igo mesedez. musika edo zerbait. Ez daukat ezer. Venga, urrengo berria. Bueno, urrengo berria Bitcoin buruz doa, badakizu ja nola igo den Bitcoin kotizazioa ia uste dut 40.000 eurora egondea aldaketa Bitcoin bakoitzeko. Miles de millones de euros. Bai, Stefan Thomasek duela urte batzuk galdu zuen bere Bitcoin zorroaren pasa hitza, idatzi zuen papera hor, eta orain bi saiakera baino ez zaizkio geratzen jakiteko edo $220 milioi balioa galtzeko. Hau da, New York Times egunkaria kontatzen digun historio bat da, urteak igaro, ahala berean, tragedia bihurtzeko bidean ikusi duen ingeniari alemaniar batena. Bitcoinak disko gogor zifratu batean gordeta dauzka, Iron Key izenekoa, segurtasuna eta pribautasuna eskaintzen dituen flash disko bat da, baita 10 saiakera ere edukia formateatu eta ezabatu aurretik ematen duena. Tomasek 8 aldiz probatu ditu bere pasaitz erabilienak, baina bakar batek ere ez du funtzionatu. Ai ama, inoiz ez du pasaitz bakar bat gehiago balio. Eta azkenik ez dugu esango zeri buruz di joan berri hau Alejandra ez dugulako piztu nahi. Bai, bideo batean Amazon Echo Dot batek eta Google Home Mini batek xake partida bat jokatzen dute. A ver, ze motatako berri bat da. Berri askarra. Bai. Ia titulol, hor justu erdian. Hor erdian, bai. Nahiko entretenigarria da partida, baina Alejandra eta Googleen laguntzailea xakelari onak ez dira, alderantziz. Alejandraren defentsa badiudi Amazoneko gaizki entzun zuela Google Homeren mugimendutako bat, eta horregatik uste izan zuela esela baliagarria, baina oroar Alejandrak haus asko esaldiren batekin salto egin, batzutan esaten zuen eskatu, eta Googleen laguntzailea mugimendu bat egiaztatzen geratzen zen, eta hori izan zen partidaren joera nagusia. Eta nork irabazi zuen azkenean Googleen laguntzaileak zuriekin jokatzen zuena partida irabazten du. Xake matenik irabaziko dut, Google onera da, dio Google Home Mini. Sentitzen dut ez nago ziur erantzun zuen Alejandra. Ni bakarri erantzun bat eman aldiot berri honi, eta badakizu bai zein izango den. Titulol. Klasikoak bata bestearen segidan, hemen sarean zearen betiko movida ekartzen dizuegu, eta kasu honetan, inoiz baino botxagoa, 18 minutu eramaten ditugulako, eta hau ja. Baina 18 minutu on. Bai, onak, mamitsuak, informazioa, kontatu ditugu gauzak, eta jendea geratzen da, batzutan hobeto, 20 minutu egitea, eta jendea esatea, azkenengo 20 minutuak ez zuten ezertarako balio. Kasu honetan, ez 20 minutu horiek ez direlako egongo. Baina bai titulo izango dugu nire, eta espero dut baitere entzulen, haserrea, sorpresa edo dena delakoa, pizteko? Saiatuko gara ondo bukatzen. Badakizu batzutan inigo makinak eta informatika sistemak ez direla munduarekin guztiz parekatzen, edo batzutan esaten dute egia ez diren gauzak. Jakinda dago 2000 efektua azkenean esenaz horretarako izan, baina batzuk, disfuntzionalitate batzuk eman zituen, liburua bueltatzerakoan ordenagailu batzuetan 100 urte pasa zirela esan zuen, eta multa handia kobratzeko eskatzen zuen. Kasu hau Frantzian gertatu da, eta Jean Pouchen pertsona batek du izena, 58 urte ditu, eta 3 urte daramatza Frantzian borrokan bizirik dagoela aitortzen duelako, baina makina batek esaten du ezetz. Hilda dagoela. Konkretuki zein makina ogasunekoa edo erroldakoa? Justizia. Langile hoi batekin izandako liskar baten ondorioz, hil egin zuen auzitegi batek du errua. Hau da, sententzia hori agertuta gero, pertsona hau registro guztitik kanpo geratu zen, hau da,
zenbat registro ofizial guztietan, identifikazio txartela bukatu, bere gidatzeko txartela kendu, bere seguru medikoa, bere akontu korrontea. Esaten ari didazu, liskar bat izan zuela administratibo batekin, eta administratibo horrek gai izan zen pertsona hau erregistro guztietatik kentzeko. Bai. Bueno, segurtasun akatz handia ez, handiena, larria, baina oso larria. Hori izan da. Orain joan behar da leku hori guztietara zertifikatu batekin demostratzeko bizirik dagoela. Ze ondo, ze polita, benetan polita. Pentsatzen dut, edo pentsatu nahi dut, Espainian hori ez dela inoiz gertatuko beste gauza batzuen artean daukagulako 39/2015 legea esaten duela administrazioaren aurrean ez duzula paper bat birritan aurkeztu behar. Bai. Administrazio baten aurrean ez, parkatu, administrazioaren aurrean. Bai. Hau da, berdin da zure udaletxea, diputazioa edo auzitegi gorena ez duzula gauzak birritan aurkeztu behar. Horrek esaten du legea. Ez? Bai. Bueno, espero dut Espainian ez gertatzea. Hori zen nire iruzkin guztia. Baina horretaz aparte, bueno, oso ondo ez dakit. Frantsesek beti bere movidara daude eta ezin diogu eskatu gehiago. Hombre, frantsesekin pizkat sartu behar gara, azkenean txistea delako, ez? Bai, bueno, hori beti esango da horrela. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Bueno, orain sarean zearen edizio hau 309 izan dena. Frantsesekin ondo gaude, bale? Osea, frantsesen bat entzuten badago programa hau lasai, txiste bat izan dela. Txiste oso txarra? Bai, baina ez da min egiteko txistea, ez da gure media normalean dago hau da, zuk ere egin dezakezu gutaz barre. Bai, hori, por descontau. Eta batez ere iparraldekoak ondo erlaziona daukagu. Orokorrean iparraldeko frantsesekin ez dakitxo gatik. Gehien entzun aldigutenak edo gehien ulertu aldigutenak. Hori egia da. Dena den, ulertezina gara. Batzutan bai. Bai. En fin, banaino Borja sarean zehar hau, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuri Inigo eta entzule guztioi, esaten dudan bezala, urrengo saiora arte. Eskerrik asko baita ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egon delako eta baita erratiantan dauden ekoizpen eta teknikari taldei maite zaituztegu. Eta gure azken hitza beti da gure entzuleentzat maite zaituztegulako baita gogoratu sarean zehar gehiago nahi baduzuela, Facebook, Twitterren, bai, Telegramen, bueno, horretan gaude, sarean zehar gara gauden sareetan eta ez bagaude, ez gara. Baina bai, gure webgunean sarean zehar.eusen pasaden programak ere hor daudelako. Eskerrik asko saioa entzuteagatik eta bi aste barru, aio!